Alaiaren amak ere ederki engainatu du alaba. Esan dio, gaur ez dela eskolara joan. Aitzakia bitxia jarri dio, eta neskak sinistu. Aitzaki bezala jarri, Alaia, bihar ostirala, igual, erropak erosta jungo geha, dexopio jungo geha. Nik orain berri ona eman behar diot Alaiari. Ea nola hartzen duen. Kaixo. Xabier Maria, naiz? Bai, zautu zaitu. Alaia etxean aldago. Bai. Alaia! Kaixo, Alaia? Bai. Herrire ikusten gara. Zer moduz? Ondo. Miguxu. Zertara, etorri garen uste duzu. Bezemena. Igual bai. Etorri naiz esatera, arbolak, zure ametsa aukeratu duela. Eta bete egingo dela. Zer eskatu zenuen? Nire tio pelota partidu bat ikustea jutia. Pelota partidua bakarrik ez, eh? Eta argazki jatatzea. Zeinekin? Altunakin. Ba, bete egingo da. Pozik Alaia. Bai, Zer sorpresara eman duzu? bai. Kamara guztiekin. Bai, oso emozionauta nago. Alaia, non bizi da tio Xabi? Hor alduan. Hementxe? Ikusingo gaitu? Zantxietan da eguneko zentruen. Bueno, orduan, salbatuta daude. Bai, Ze sorpresa ondo lotu behar dugu eta beraz enteratu behar. bai. Nola uste duzu erreakzionatuko duela, tio Xabik, Barrez. jokin altu nahi guztian? Barrez, uste. Barrez, eta nahi izango du berarekin argazki atera. Bai, Eta jolastu? baita. Eskatze ditu sinadurak, pilotari ertzagunei. Argazki gehiago. Gero zer egiten du horrekin. Gorde. Kolekzioa dauka. Bueno, Bueno, Alaia, orain ametsa egia bihurtzen saiatuko gara. Baina bakizu, pilota kontuak ez dira errazak izaten. nik uste tio Xabi oso pozik jarriko alazea pelota asko gustatzezako. Itxi gara, amezketara. Ahí ba! Apa, Xabi! Aurrera. Ezagutzen duzue, herria? Ni behin etorritan, hauek uste inoiz ez. Esan didate handik frontoia dagoela. Bai? Joango gara? Bai, venga. Beste frontoi bat. Hau, gustatzen zaigu? Honetan ez duzu jolastu. Ke ba? Abi? Guau, Xabi, behitu zo polit. Laster beteko da Alaiaren ametsa. Eta handago hori? Hor dauka altuna. Hau zirrara. No? Bai? Epa, Jokin, Hei! gu Zemuz! bisitatzera etorri gara. Javier! Behitu jun, da bosteko eman. Eixo? Xabi! Apa? Zemuz! Eta askotan, ondo? Hola, torri zate? Hemen fan bat. Bai. Joder, poza mateu. Mostekoa. Zeista, santzitanen ideia, sekun baiezkoa emanun, ilusio handik ezitelako nahire bai. Hau zutzako, sarrera batzuk, urrengo partidu bateako, zujuteko. Jo, zezatea? Jo, Hori, bai. Bai? Eta hemen, kamisetatxo bat. Zutzat, Guau, Xabi? zezatea? Lehante, eta pelotatxo hau sinatu ingo jot. Vale. Bai, ja guztua. Zendatzen. Zutzat, Xabi, bale? Telebiztatik aparte, ia zuzenian zure aurrian ikustia, kamiseta bat oparitzea, pelota bat ematia, eta gaina sarrera batzukin etxea jutia, ze gehi eskauko du. Maia lezu bili, hori? Bai? Kamiseta. Horrekin. A ber, herri? Goxoa. Eman nahi aldiozu. Horrekin Go, ez da eman, git, Mitek? Ondo, Xabi! Apa, Xabi! Apa! Oso ondo, Xabi! Kompetentzia ez dakit, baina pelota gorra zan, eta gorra izateko eharki emate zion, eta bai, desente harritu nau, eta tanto politia jugatu txau. Alaiari besarka, berari eskerra guzti hau, Eskerrik asko, Ondo? Bai, dena oso ondo irten da eta oso pozik nago. Pista,
sartu banen hasieran pixkatu urduri, baina gero ja ikusit asko eskertu itela, behake bai, eta bueno, gero eta gertugo, eta bueno, egi esan netzat esperientzi ezberdin eta oso polit izan da. Nuke bai argazki jatako dugu, eta etxeko irakutzen dugu, Sarka da, ba, Xabi. Justo, nire bai, Gabi. Justo. Ya que desaprovecha, Bai, venga, zure. Tara, zure bai, Venga, zera, aprovecha. Familia argazki polita. Opa, Xabi,